Jose Luis Otamendiren aurretik irakurriko dut ondoren, da aritmetika ariketa biltzena. Honela dio. Aritmetika ariketa zoroetan sartua nabi. Zenbat auzokide, herritar ezagun, gogaide zein etxeikutxun, zenbat lagun kendu dizkidaten bistatik. Kontuak egiten ditut. Jabetzen naiz, urriko orbela bezala, haringaltzekoa aizaren mende, arratsaldeko umezara takalean, nola paisajearen bazterreko osagai naizela nire. Soslaia, urruneko aragazki batean, etorkizun zabal eta elgaitzari ertz lausotu batetik kirika. Arna sartu hiru aldiz, eta letrak lerro-lerro baratzen jarraitu dut. Oraindik hemen nagoela, esaten ziaten nire atzen takakaituak. Gela datorkit begien parera, atea gero, eta paper nasiak non nahi. Gorpegiak, keinuak, ahotsak, eta izendegi amaie zina ondoren. Horiekin joango zen akaso iesi zoriona. Nire baitaren desabitatze antolatua salatu nahi dut, baina ez dakit zein bulegoetara jo. Nondik ekin, nola galarazi jario gera ezin hori. Sarea naiz, dena isuri, dena itogin, dena galera, guardasol baten eskeletoa jasapen. Jendea indarrean daramate. Era txarren ari zaizkit ateratzen kirioetatik, barrenetik, neure azaleku sainetik libratzen. Ezurretatik itzal arrastoak xautzen, irribarren orbanak, ferekautsien koskak, dentistaren doitasunez, ari zaizkit, ondea makinak barrunbetan, ken eta ken. Neu naizen piltzar mordo mailatu honetatik, eta lotxatu egiten naiz. Jendeak igarri egingo baitit, barren ustuari, begietako putzuan igeri. Nire baitaren desabitatze sistematikoa salatzen dut. Ezin dut onartu, erauntzien mende bizitzea. Ekaitzaldi bakoitzak zerrostuko, eta gero, hondakinen artean erreskatatuko dugunaren itxaropena zibili beharra beti. Ez dut naizena baino gizaki desabitatuagoa izan nahi. Lotxa ematen dit, jendeak, eguna joan, eguna etorri, batera eta bestera, barrena utxik nabilela begietan antzematea. Edo ibileran, edo hitz egiteko moduan, auskalo. Jendea ateratzen ari zaizkit barrutik. Su hartutako hotela balintz bezala. Ateak ostiko kalertu eta aurrak izutuz. Ez naiz eskailera utxia. Ez naiz mehatze abandonatua. Neure urratu eta joskura traketxekin nahi dut neure egunak bizi. Eta inor nere barrutik erauzteko kontuak egin. Banan-banan. Alerik ere, oharkabean joan ez dakidan. Hemendik aitzina. Nire barrua usteko, nazioarteko konplota salatzeko etorri naiz. Eta badakit. Egin beharreko kalterik handiena egina dagoela. Berandu izan litekela. Desegindako harimak bere onera ekartzeko. Galdutako asko ez dela itzuliko sekula. Noiz eta lako batean, akaso, batek daki. Guedo beste batzuk zoriontsu izan. Baina kontatzen azten bazait. Galdua naiz. Nire txaiak, nire lagunak, hor dago nire indarra. Horretan da nire izate bera. Esan dezadan, aritmetika humano bat galdatzen dut. Nor dago bere sasoian eroso. Kontatzen azten bazait, nireak egin du. Ze fini, akabo. Kontatzen azten bazait, 1, 2, 3, kontatzen azten bazait, kitxo. Ni ere ez nago.